Bueno, llegamos ya al último bloque del día y llega el momento de tocar un poco la tierra con las manos, ¿no? De conversar con quienes están un poco en ese día a día, ¿no? Hemos hablado en el anterior bloque de empresas con arraigo, pero ahora vamos a escuchar a los que están en la producción, en esas barazas, en esos baserris. Y no solo ahí, sino también los que y las que se están ocupando de hacer esa transmisión, ¿no? Con ese futuro que son los niños, ¿no? Bueno, voy a pasar ya a presentar a nuestras invitadas. Tengo a mi lado a Irache Casado, ella es responsable de innovación y ODS de Ascora. Irache. Egunon. Egunon, eskerrik asko etortzeagatik. Junto a ella está Ainhoa Tolosa, ella es jefa de estudios y responsable de sostenibilidad de Inchaurrón y Castola. Ainhoa. Ahora nos va a contar qué oasis tienen montado allí en Inchaurrondo, qué baratza, qué todo. Ahora nos va a contar. Bueno, junto a ella está Josécho Mendía, él es productor. Le hemos sacado hoy de la zoca para estar aquí, ahora nos vas a contar. Oso ondo. Bere ondoan Iñigo Azkoitia, él es responsable comercial de Basatxerri. Iñigo, ongi etorri. Egunon. Eskerrik asko, etortzagatik. Eta azkenik Arantxa Goenaga, ella es gerente de Goenaga Esnekiak. Arantxa, mil esker, etortzagatik. Bueno, ongi etorri guztioi, estamos aquí al sol en un día fantástico en Beasain, pasando un poquito de calor también, ¿por qué no? Pero la verdad es que hemos pasado una jornada pues muy chula en la que se han dicho muchísimas cosas, ¿no? Se ha hablado de relevo, se ha hablado de rentabilidad, se ha hablado de identidad, se ha hablado también un poco en algún momento de, es una utopía o no, porque por un lado sobre el papel queda bonito, pero luego en el día a día, ¿qué pasa? Bueno, no sé, me gustaría comenzar la mesa quizás con una reflexión de lo que hemos ido escuchando a lo largo del día. ¿Qué opináis? No sé, Josécho, me miras. Pues, a ver, sí, decías que el papel lo sostiene todo y, bueno, también es así, ¿no? Pero bueno, rentabilidad tiene que tener un proyecto para que pueda tirar para adelante, eso es evidente. También es algo que hacemos porque lo sientes, te gusta y bien, eta ez dakit, jungo dia pixkat hitz egiten horri buruz, nik hemen guk arazoik handina daukeguna, errelebona eta itatzen zen, eta hor oso arazo handia daukegu, eta lan baldintza kaskarra dien bitartean erreleboik ez da bermatuko. Hori da lehen sektoren egoerea momentu honetan. Bestela, bai, gogoa eta borondatea aurrera tiratzeko munduko guztia. Arantxa, zuk zer esate duzu? Bueno, ni Goenaga Esnekiak jogurak 1983 urtean sortu zen, gure gurasoek baserriaren errelebo hartu zuten garai hartan, eta pentsatu zuten balore erantsi bat ematea esneari, eta orduan hasi zian jogurrak ekoizten. Guk gaur egunean, bai aizpa eta biok, ja errelebo hartu dugu, negozioaren erreleboa, eta bai gure kasuan behintzat, gure gurasoak enpresa enfoke bat eman zioten baserriari, eta guretzako oso garrantzitsua izan zen gero errelebori hartzeko garaian, bai errentagarritasun bat zegoelako, eta, bueno, txikitatikan bertan azitakoa gehalako, eta, bueno, proiektu hori maite degulako, ez? Eta bizimodu bat delako, baina azkenean gure bizimodu ere ez da besteengatik oso ezberdina. Azkenean autonomo izan da, eta lan guztietan, 24/7 beti dago. Azkenean, hori da, ume txiki bat eukitzea bezala, ez? Azkenean, berda, eta betirako izaten da gaina. Orduan, beti dago, eta gero leheno komentatute ez, gustoko aldapan, gustoko, nahi zonde? Hori, aldapak beti oten dira. Aldapa beti oten dira, eta, baina, bueno, azkenean ilusioa baldin badago, eta proiektu bat, ez, beti, horiek ezatzen dira. Eta gero, administrazio aldetikan, beti trabak eta gehoz eta handiagoak dira, eta bai, elikadura lehen gure argazki zaharrak eta ikusten baditugu, Donosti inguruan behintzat dana baratza zen. Dana baratza zen, eta gaur egun ez dago baratzarik, eta baratza daukanak, kosta egiten zaio saltzen, edo esfortzu handiago egin behar du saltzeko. Orduan, hori azkenean, kanpotikan elikagai edo produktu, elikagai ez daki deitu, produktu asko sartzen dela, eta bertakoa ez dela behar bezala honesten, ez? Zuk esan dezu, eta baserriko lan ere bai, azkenean
egokitu eginda baita ere gaur egungo, ez dakit, errutinetara edo bizimodura, ez? Arantxa, azkenean zuk esan duzu, hau da, gurea da beste lan bat bezalakoa, ez? Bai, azkenean gure gurasoek inbertsio oso handiak egin dituzte baserrian, Ikulluan, bi robot jaisteko bi robot dauzkagu, sistemak lan karga fisiko hori arintzeko makinaria badaukagu, eta azkenean errebeloboka jolasten lan egiten dugu ere, orduan elaborazioan astelehenetik ostirala lan egiten da, produzioan ere, banaketan ere, Ikulluan larumatak egiten dira, baina askoz ez da lan berdina gure kasuan behintzat astelehenetik ostiralea eta astebukeretan egiten dena, askoz lasaiagoa edo beti egon behar dela eta eguraldian menpe gaudela eta 1000 faktura dela, bai, baina bueno, nik uste gure kasuan behintzat jakin dugu horri buelta ematen eta gaur egungo bizi moduarekin bat egiten, eta iruditzen zaigu hori dela era ere urrengo generazioak ere errelebo hori egoteko. Eta balio erantzi bat ematea lehen gaiei. Eske hori oso importantea da, ez? Beti esan da lehen sektoreari buruz hori, ez? Beti agian mezu oso negatiboak, ez? Sektoreari buruz, ez dagoela oporrikan, ez dagoela deskantxorik, eta aurreko topaketa batean, baserritarren elkarteko presidentak uste dut esaten zigula, Maite, ez dute ondo gogoratzen abizena, baina bera kontatzen zigun, niri baserriak albidetu dit, nire proiektu pertsonala aurrera atera alizatean, nire familia aurrera atera alizatean, nire senarrarekin, biak elkarrekin egotea, ez? Orduan, badaude beste ikuspuntu positiboagoak, eta igual horiek ere trasladatzea importantea da, ez? Bai, niretzako oso importantea da, gero guk ere bisitak egiten ditugu umeekin, eskolekin, familiekin, eta gero adibidez ume bakoitza etortzen dena, batzuk identifikatzen ikustezu ja ingenierio puntu daukatela, robotean enfokatzen dira, beste batzuk, behian beterin, besteak sostenibilean, besteak marketingean, besteak azkenean baserrian lan egiteko, azkenean arlo guztiak ere behar ditugu. Behar dugu abokatu bat ere gaur egunen nekaziari zehatzeko, edo behar ditugu sektore guztiak behar ditugu lehen sektorean, eta dana daukagu kabida hori, eta orduan gure misioa Goenaga jogurretik bai Goenaga esnekiak, pixka bat lehen sektorea eta gure kasuan abeltzaintza balorean jartzea da. Josetxo, nola aldatu da pixkat baserriko lana, zuakazu Goierriko baratzerik handinetarikoa, hori esan diazu? Bai, hemen aizegiana, bai bintzat. Baserriko lana, behak esatezon bezala mekanizatu behar daukezu, horre joan izateko, hori ezinbestekoa da. Eta gue kasun adidez, momentu enten lau nahi lanen, eta urte guztintzear hiru aitzegia, eta gero udaparten lan gehiago izatela, lau. Dena den munduko neurri baten ere esan honitzu den izait, baina munduko ordu guztik ez zien nahikoa izaten produzioa beharaineko ateatzekoa, soldata guztik ordaintzeko. Hor da gure neurri baten gure koska. Nola ere nik uste ekoizten deuna bermota dauke salidea horrena. Baina produzitu ahal izateko soldata minimo batzuk lortzeko hor da gure zailtasune eta errebulbegoa bermatzeko zailtasune bertan ikustenik. Nik uste hori balore erantzi bat ematea eta marka bat sortzea bazkenean. Bai, dudei, gu adibidez hortan apostu gindeu obradore bat jartzekin, hainbat produktuta baratzan gatzaizkizu, garaudielako, saltzaik ezauztezulako, alperrik galtzen dienak, obradore bat ite baldin batzu, kontserbak ite dituzu, mermeladak ekoizte dituzu, eta lan gehiago suposatzeo, baina nola ere, zuk esatezuna, balio erantzi bat emate dio zure produkturi, eta horre aiteko modu bat emate du. Nik ezatzeko gure Goenaga esnekiak 3 ataletan banatzen dugu, ikuilua, elaborazioa eta banaketa. Gure ikuilua ez da errentagarria. Beste kasumitzen dute, nik gure esne ekoizpena, zeroan gelditzeko, agian €130 dago. Baina hori, gero, elaborazioak eta distribuzioak hartzen dugu bere gain. Guk kaikuk eosiko baligu esne guztia, bihar ja, etzi, ja, itxin berko genuke. Azkenean, balore erantzi hori ematen diogulako, eta beste sistema guztia daukagulako horrek ematen digu
Bai, Pauskoa. guztiz da, zuk esatezu esnekin, baina guri gauza bera gertatzako, adibidez letxugak, prezio de koste esango litzakena, 1,14 dau. Zuk 1,14 ez dizu inork erosiko salneurri, salmentatoki handi batek ez dizu erosiko, harta ez daukazu bermatuta, Claro. edo salmenta zuzena egiten duzu, edo bestelako balio erantzoi ematen diozu, kotxerro batekin, eotzakin. Horrela da. Inigo, balio erantziaz ari dira, produktuaz ari dira, eta zuek basatxerrin, Euskal Baserriko txerriak azten dituzue modu askean, hau da, ez? Bai, basatxerri, kooperatiba da, eta justu aurten, 25 urte, ospatzen ari geha, 2001an, bazeuden hortziar, baserritar batzuk, nun esate zuten, azkenean baserriari ere beste etekin bat edo komplementu bat atabertzaio, ez? Baserrian dauden lurraldiak, eta gaina adibidez hemen Gipuzkoan, lurraldiak ez dira, lauak, danak barazkitako eta baratzetako balio debenak, baso asko dago, eta daude mendiak, aldapa askokin orduan, hor proiektu bat atea zan aurrea, eta ikusi zan, baserriko txerria azteko aukera bazala, edo bintzat proba bingo zala. Eta sartu zian lehenengo txerriak, ondala 25 urte, eta era askian, baserrian, betianik hasi izan dian txerria bezala azten dira. Solte, behaien, hau da, ganaderia extensiba. Hektarea baten 15 txerri sartzea daukezu. Orduan, suposatzea da, bere txerriak, bere ariketak dituzte, bere aldapa gora, aldapa bera, eta azkenean hor produktuan igartzen da. Eragina dauka, ez? Aragi horretan, ez da? Batez ere, bai. Nolakoa da aragia, basatxerrirena? Bueno, azkenean da infiltrazio, arraza ez da durok bat, gero landraz eta lartzua egitekin nahaztuta rustifiade bat emateko txerriari, eta mendietan eta pizkat aguantatzeko. Alde hortatik ez da beste gauza oso berezin bat, baina gero berezitasuna ematen diona da eukiduan bizitza, ez? Eukiduan bizitza, azke bizi izan dela, eta bizi iraupena ere normalean merkatuan dauden txerria baino luzeagoa da. Bataz beste 8 hilabete bizi dira txerri hauek. Handiak ite dira, grasa askokin, eta hori da pizkat. Eta hori gero igartzen da, bai zaporean, bai xamurragoa diala, kolorea ere gorrillo dakabe, ez da txerri arroxa aragi hori, baizik eta kolore pizkat intensoagoa da, bueno. Horrega, eta gero, hori gero leheno esan duen bezala, hori azalduen behar da, esplikauen behar da, zer da honatzetik, eta bueno. Pedagogia horretan iratxe Ainoa, zuek ere, lanketa oso polita egiten nahi zeate, bakoitza bere pixkate sektoretik edo ikuspuntutik edo iratxe, askoran, zuek jangela zerbitzuak edo eskaintzen dituzu, ez da, eskoletan eta bar, baina ez da edozin jangela mota, baizik eta planteatzen duzue jangela pixkat ikasgelaren komplemento bezala edo, ez? Kontatu pixkat. Bai, askora ja urten beteko ditu 20 urte, nagusitxoak gara sektorian, eta oin dela urte batzuk bai konturatu ginen azkenean, umiei berdin zaiola, ze produktua jan, berdin zaio nongua dan, bestakit barazkia, edo kela, edo ez, hori berdin zaie. Orduan, saiatu ginen, lortu gendun, lantzea esperientzia bat. Esan gendun, zerte ezberdina nahi badugu bereekin landu behar duguna da bereekin esperientzia jantokian. Orduan, beste jantoki eredu bat sortu gendun, maimait hiltzen dana gaur egun, eta, zoragarria da, esango dut nik. Baina, gauza desberdina gertatzen dira jantoki horren barruan, jateko esperientzia desberdina da, ez da oiko jantokia, ez dakit, hemen, igual, nahikotxo joan zari, ez, edo jantokira, eta, esperientzia desberdina da. Umea da protagonista esperientzian, eta protagonismo horretan, huertatzen dira gauzak, elikaduraren inguruan. Eta hor daude, balore batzuk ere bai, ez, transversalak esan dezagun. Hori da. Kontatu esan dezu mai da proiektu bat, eta da umea kokatzen da pixkat esperientziaren erdigunean. Erdigunean. Bale. Zer gertatzen da? Umea da protagonista eta bereiek hartzen dute jatearen ardura. Bereiek hartzen dute maila, bereiek banatzen dute janaria,
gero parte hartzailea dira ere menua egiterakoan, osea, beraiek dira gure zerbitzuen protagonista, gero bai gurasoa daude eta eskola dau, baina beraiekin egiten dugu, beraiekin da beraientzat. Bueno, eskerrak, egiten bai, dugu. gurasoak eta eskola dago, Bai. bestela saltxitxak, hamburguesa. Bai, bueno, hori oraindik bai, gertatzen da askotan, baina bueno, hor aukera ematen digu gauzak azaltzeko ere bai, ez? Claro. Osea, pizza eskatzen dizutenean lau bideraztea, Claro. ba bueno, zuia hor gure nutrizionistak gauzak azaltzeko aitzakia daka, ez? Claro. Eta bueno, horretan egiten dugu jantoki esperientzia, jantoki barruan gertatzen dena, eta gero aparte egiten ditugu ekintza desberdinak ere jakien inguruan, ez? Bai pentsatzen dugu, ba bueno, Euskal Herria oso aberatsa da gure gastronomian eta gure produkzioan, eta hor egiten ditugu tailerrak. Eta hor bilatzen dituguna dira referenteak. Esaten dugu, bueno, gu kontatu aldugu zertan arrautz bat, edo kontatu aldugu zertan barazki bat, edo kontatu aldugu, baina ekartzen ditugu, jantokira hurbiltzen ditugu ekoizleak. Claro. Eta ekoizlea da azaltzen duena bere produktua. Horretarako, klaro, gure lan egiten dugu ekoizle txiki pila batekin. Hori da ere gure apostua, ez? Milagroak edo ez ditugu egiten, baina bueno, bai lortzen dugu gure menuetan bertako produktu nahikotxo egotea. Eta orduan egiten duguna da, elkarlanean hornitzaileekin, beraiek etortzen dira, azaltzera zer dagoen bere produktuaren atzean. Zer dan arrautz batzutan azaltzen dabe, baina azaltzen dutena da, kooperatiba da direla, Euskaberrekin egiten dugu kasu honetan, ez? Euskaberrek azaltzen du bere eredua. Eta zenba baserri dauzen atzean, da zenba denbora dauden zera egiten, arrautza ekoizten esaten da. Bai, ondo esan duzu. Ekoizten, eta hori dana da, erakutsi nahi dioguna umiei, gero bai hitz egiten dugu arrautzetaz, irtxegin behar dalako. Baina beste guzti hori lantzen dugu, ez? Edo adibidez, arrain freskua, etortzen da, arrain freskua saltzen diguna, eta saltzen dio, etortzen da bere lubinarekin, legatza ekartzen dau, berdela ekartzen dau, eta arrainarekin asaltzen dira, zer dan arrain bat, hau da jaten dezuena, hau nik hartu dut, edo nire itxasontziak hartu dau, eta hau da tradizio bat. Eta ze garaitan tokatzen den gauza Hori da, bakoitzaren. orduan horrek ematen dio esperientziari indar bat, lehen hitz egin dugu, hemen historia asko daude, produktu bakoitzaren atzean, eta hori eskenean da ere gure kultura. Orduan hori tailerren bidez, lortzen dugu miei erakustea modu ludiko batean eta pizka fijatzea, ez? Ze bestela, bueno, lantzen duguna, no me enrollo, lantzen duguna da esperientzia. Eta hori lortzeko, egon behar da emozio ere bai, ez? Eta emozio hori batzutan, zuek jartzen duzue, zuek ere, emozio asko dau zegoen etzian ere bai, ez? Ainhoa, zueko Intxaurrondo ikastolan, Donostiako auzo horretan, bueno, badakazute hor kriston espazioan, egia esan ez nuen ezagutzen, eta bueno, hor baratza eta oioak eta zer dakazute konta idazu pixka. Bai, egia esan altxor bat daukagu gure eskolan, 100 zuaitzetik gora baso daukagu, oiotegia eta baratza beren egutegiakin, bankal ezberdinak, non umeak txikitatik ikuste dituzte prozesu ezberdinak, bai txitoak inkubaduran sartzen dituzte, nola jaiotzen dira, gero nola haunditzen da zen eta gero ja pasatzen dira oiotegira, aurten bi antzar jaio dira, azkenean antzarra txikitat nola teatzen dian, txitoak ikuste igual erresagoa da, baina antzarra jaio zianean oso impactantea izan zen, eta ez azkar garatzen diran, izakia ez da bere kabuz, eta txitoa segituan ja bere kabuz aritzen da, eta gero etapa bakoitzean gauza ezberdinak lantzen ditugu, ikasegoeretan txertatu daukagu baratza, ikasegoera ezberdinetan zerbait lotuta daukate urtero baratzarekin, eta prozesu ezberdinak ikusten dituzte, letxugak landatu, hilarrak, habak eta patata, eta gero horiekin, ateatzen danarekin, etxera eramaten dute, balin badago denontzako, eta bestela eskolan sukaldatu egiten dute, orduan probatu egiten dituzte bertan egindako produktuak, eta behintzat lotura hori badaukate, lehenengo sektorearekin, eta gero bertakoa jatearekin. Zenba denbora daramazute horrekin? Ni eskolan ez da daramat denbora asko, baina beti da nik eukide. Ni bertan ikasi nun nire garaian, ez da nirekin hori, baina geneukan baratza. Baratza frutar bola geneuzkan, beti eman zaio garrantzia ikusteari prozesua, ekoiztea, eta gero horrekin aldatzea ere. Eta Iratxek eta Ainhoak kontatu dutenarekin, Josetxo edo Arantxa edo Inigo, ez dakit zeri pentsatzen dezute umeek harreman zuzen hori baldin badaukate lehen sektorearekin, lurrarekin, baratzearekin, eta posible da beste
haunditan, desde luego, beste begirada bat izatea, edo... Jakine da bidea jartze diola hortako. Gu leheno ane komentatzen, baina behasengo udaletxekin batea, nik uste oso proiektu politika eramaten nahiela aurrea, herriko eskola guztikin. Batetio osakidetzatik eta ze jan, ze osasun garri ditzen lehiken zerrez eta tailerren bitartez eta jakusteie, ondoenen geure baserrita etortzeie eta jolastuz, letxo batzuk aldau, zehozea, eta esplikatuz nola ekoizte deun, eta zer ekoizte deun, da garaikoa zer dan, eta lurrekiko harremana, gure kasuna didez, lurrekiko harremana zer dan, guk ekologiko naite deu, eta beti esplikatzen diuna da, lurre osasuntxu mantentzekin, arek landare osasuntxu bat emango jula, eta gu osasuntxu mantenduko gela era horretan, pentsat bide jarriko diula horri. Eta umek hori ikastegu eta gehoia amaitzeko egiten deuna da azokara eraman, eta azokan bertan, azoka zer dan, garaikoa zer dan, bertakoa zer dan, eakutsi, ze askotan helduok ere ez dakiu, hori zer dan, eta bideen jartze ditugu ume horiek, behintzat harreman bat izan dezaten gurekin, eta ondoena behaien gandago, ez? Arantxa, zuek ere jasotze dituzue familiak eta bisitan, eta bar, ez? Bai, baina niretzako oso garrantzitsua da, azkenean bai eskorak eta bai intxorrondo ikastolak ere aurrak zuzenean, ez? Evoluzio hori ikusteko, jangelan emozioiekin, ez? Arrai bat platinan daukazuna ikusten deguna, eta ez? Arrai bera, hortik handatorela eta berdina dela, eta ikastolan antzara jaiotzen ikustea, eta hori evoluzio hori bizitzaren kate hori nik uste oso garrantzitsua dela umeak eta etapa desberdinetan jakitea. Umeak direnean, ematen zaien informazio hori gero hor gelditzen delako, ez? Gero egongo dira beste etapa batzuk, bizitzanen beste etapa batzuk ez diena horren beste kaso egingo ikasitako horri, baina gero nik uste heldutasun batera iristen ganean, ez? Aurretik ikusitako eta ikasitako horiek garrantzi hartzen dutela, eta horiek gerora erosketa egiteko garaian edo zen aukera izango diala, ez? Bertako produktua erosteko edo eta jakiteko nundikan eta kontzientziak edukitzeko. Eta gaineratuko nuke ez bakarrikan gerora, baizik eta umeak ere euren etxeetan presioare egiten dizute, ez? Eta zerbait argi daukatenean, hori ez erosi beste hau, ez? Osea, horretan ere, umeekin egiten den lan hori ere bai, askotan gurasoi ere trasladatzen zaigu, ez, Iratxe? Askotan formakuntza ere umen bitartez gurasoetara iristen da. Claro. Zer kontsumitu, guk adibidez amaiketako osasuntxuan arira, zer ekarri behar duten, eta gaur egun gauza asko paketetan ekartzen dituzte. Eta dena prozesatua, eta inbar da ere pixka beraiekin landu, gero beraiek ere etxean gurasoi esan dizaieten, igual bokata txiki bat, gaur egun bokata ez dira ikusten, apenas dana dator paketetan. Merkeagoa da kasi bokata bat prestatzia edo zein paketek hartzea baino, ez dakit aldatu da kontsumitzeko modua. Azkenean diru azkarragoa da. Edo denbora kontua, karo, zer da, ez? Edo erosotasuna, edo inertziak, edo zer dia. Ez? Bueno, pizka bat dana da, ez? Baina, kontzientziatzen goaz poliki aldegun neurrian, gero ere gurasoa kontzientziatzeko. Uke egin gendu niaz, onera arira, ez? Ere, gure aurrazketa izan gendun horrekin, ez? Oso astiro doa, gu gauza egiten umiekin, ikasleekin, baina mundua beste velocidade bat behar dago, ez? Zentzu batean sektoria edo gizartea premia daka, ez? Eta esaten gendu, oso astiro doa, orduan egin gendun ikerketa bat, elikeizion deitu geniona, eta egin genituen 600 familia hartu genituen inkesta baten, ikusteko zeintzu ziren bere ohiturak etzian, elikaduraren inguruan. Jakiteko, azkenean esaten gendugu, gumiekin egiten dugu, baina beraien etxien bere referente, egunero referenteak bere familia dira. Orduan esan dugu, hor barruan zer gertatzen da, egin genuen inkesta, eta gero hartu genituen 10 familia, da sartu genituen reality baten. Eta astebetez, froga desberdinekin, erakusten ziguten nebera. Beste batean, pasatzen ziguten argazki bat, zer erosi behar zuten aste horretan. Bueno, dinamika desberdinekin. Da hor, egin genuen diagnostiko bat, eta diagnostiko oso argi izan. Elikadura etxietan, esango dut, marroi bat da. Ze egunero da, gai bat, edo beharra bat, edo lan bat, inoiz bukatzen ez dana. Egunero egin behar da erosketa, egunero sukaldatu behar da,
estres kurba ere begiratu gendun familietan zelakoa Borrokatu behar zan. da asko beraiekin baita. Gosaria eta faria, osea, gu esaten gen, jo, gosaria ze ondo, ze hor zenba gauza ikasi aldiren, ez doa, faria, ze momentu polita hitz egiteko produktutaz, eta hor da familietan, estres gehien dauzen momentuak. Orduan, gauza bat da guk nahi duguna, eta beste bat da, gauza bat da familietan gertatzen dana. Eta gero, jakin dezazun ere, galderari gorrotoena zan gaur zer dago afaltzeko. Osea, hori zan, familia askotan esan ziguten, ez da? Osea, ja da, zer dagoen afaltzeko nahi dozuna. Ja, tentsioa Edo zuk zer egingo dozu, ez? Baina, eta hori da... Teknika hona da, astelenero pure, aste arteetan... Daukazu pauteitu, eta hori da, hori da gertatzen dana gure familietan, da, gero da, diru kontua ere dautartean, eta denbora eskenea normalean, edo... Organizazioa pixka bat. Bai, organizazioa handia behar da, gauza gustora egiteko. Hala ere gizartea pixkat, badirudi ezin dela errepikatu, bazkaria egun batetik bestera, ez? Lehen egiten zan putxeroa, eta zeneukan... Bizpahiru egunetan, dibilizta. Egun bat bai egun batez, baina bazen euskan. Eta hori merkea da, baina jendea badirudi ezin duela errepikatu. Ode oso sibaritazken aldian. Eta horrek asko merketzen du, osea... Oso sibarita edo eskaintza handia da, edo hainbeste gauza jan ditzakegula uste dugun, ez? Bueno, eta gero familia, esateko azken igual datu interesgarria, baina familian egiten diren otorduak normalean dira gustora egoteko. Osea da, ez do jarriko hau zeumeari ezaio gustatzen, orduan ez pakea izan dezagun jarriko ditut, me alimento. Ez da, osea, guri gustatuko litzaiguke esatea jarriko dugu, ez dakit, ez, txerria edo, ez, ez, normalian, ez, ondo zainduta dagoen gauza bat, baina hori ez da gertatzen askotan. Beste ze baten da, datu badare bai, azkenean otorduak ere asko aldatu diala azkeneko urtetan, lehen izatezan igual momentu bat eta egoera bat nun elkartzen gehan, eta azkenean baskari badago, danontzat, baina hori asko aldatu da, bakoitzak igual o jaten du kanpuan, edo ez dago, edo ni naho ezagin nun. Ja, elkartze hori otordutarako hori ere pixka aldatu inda. Baina bai egia da igual momentu bat balein badago izaten da fariko momentu hori, ez? Igual, honena da Arantxak egiten duena, astelenetan pure, aste hartetan hoi askota. Badakite zer Hori, antolakuntza. txikia zianean horrela, hola ez dizute galdetzen, ze... Niretzako ere galdera hori ez, beti. Eta bai ez da galdera hori, baizik eta gero erosketa iteko garaian. Jotezea eta zer erosiko, gaur astelena da, bakizue xolomoa, obestea, bakizutza zer erosi. Simplifikatzea. Zetxo, gaur esan dugu, ja 10.000 aldiz, azoka eguna dakagula, eta zu hemen zaude, baina azokatik pasako zinean, ez da? Goizeko segitan, astegia postu jarriz, eta hane ongia, pixeten. Goizeko seitatikan. Zer dakazu momentu honetan freskoa postun? Guain da urte sasoi tristena. Promesea dauke etorrikoa, baina momentu honetan hilarra, babea, tipulino bukatzen nahi dana, letxugak eta olako beti, esparrago trigerok, azelga batzu, hoi die puri-purindarenak, baina jende keskatzeitunea dagoeneko tomatea, kalazinak, piperrak eta pixkat behar du, halako eguzki pixkat. Zein da momenturik egokiena zure baratzan? Baratza momentuiko parona izatea uda eta udazkena. Hoi da genero gehien daukegun garaie. Nei dena den, nei gehien guztara ezatena hilarra da, osea, uda horrez ematen. Lehen osan diazu gauza oso interesgarria, eta da baita ere, kontatu ezu pixkat obradorea jarri zen dutela martxan, eta hori bai dela modu bat baita ere, baratzeko barazki guzti hoiei, nolabait irten bidea emateko, eta gaina jendeak ere gustora hartzen duela, ez? Eta ez usteke eman ditu horregin, leheno komentatzen duela, balio erantzi bat ematez gain, guri baratzen gertatzeko, igual, kasu, borraja sartzen dugu, ez da? Eta dana saldu ez batzu, ikustezu hilara bat, garatza dihona, eta garau ezkeo, hori, harrika bota barra okezu, zapore aldatzea jolako. Harta, garau baino lehen, moztezu, goztezu, botatzezu, autoklaben pasa, eta ja, borraja kontserbea daukezu, hilaetetan zehar salduko dezuna. Balio berantzi bat emate dio, aprobetxatzezu, lan gehiago ematezu, hori bai, baina aurre egiteko modu bat ez ustea izan zen, nik burun neuken beti, piku edala, kiwi edala eta zea, eta galtza zaizun produktu diela, eta zea egiteko, mermela egiteko, eta jendeko jartuko zola batipat. Eta konturatu gira, kontserba diela jende gehien estimundituna.
borrajea, penka batzuk, azelga batzuk, espinakak, holako gozak. Arantxa, zuek goenagan, esnekiak, jogurrak, gurasoak hasi zian jogurrak egiten, gaina garai baten farmazien saltzen omen zian jogurrak, ez? Bai, oain ikusten dugu linealetan eta supermerkatotan hotze kamarak eta jogur gutxirekin, gaur egunen ere asko dira hartzituak, esne hartzituak, baina jogurra bezala gutxi ez dago horren beste, bai bifidusak, petixuixak eta hoi edanak ez dira jogurrak, jogur gutxi dago. Baina bai bere garaian, 83an gurasoak hasi zenean, jogurra farmazitan saltzen zen eta umeentzako eta gaixoentzako elikagai bat zen. Eta, egia esan pixkanaka merkatu handitzen junda zen, eta, azkenean, orain guk ere ez dugu naturala bakarkan lan egiten dugu esne osarekin eta desnatatua. Eta ez diogu ez frutarik, ez mermeladaik eta ez gehitzen gero ja, jogurrean espezializatu gera eta gero bakoitzak gehitzea diola fruta freskoa edo nahi duen hori, edo zerealak, edo burra, edo eztia, baina jakinda ze gehitzen dion. Egia da jogurra beti konsideratu dela produktu osasuntsu bat, baina gaur egun ere azukre askorekin dauden jogurrak aurkitzen ditugu, ez? Bai, gure berezitasuna hori da, gure jogurra azukre gabe jan daiteke. Hori da. Eta bai, umeek txikitatikan oso ondo hartzen dute, jogurra azukrerik gabe, ohitzen dira hortara eta ez dute beharrik. Gero ja behin hasten dianean azukrea eta beste ezak probatzen, eskatzen dute, baina txiki-txikia dienetikan ez dute ezatzen. Gero gure esnea ere abi esnea da, guk suizan esneak suiza duzkagu eta suizan esneak egiten dugu jogur hori, eta genetikoki analizatuta ditugu eta danak abi dira. Horren ematen diguten esne hori, abi hori ez da horren inflamatorioa, eta horren jendeari on egiten dio, ez? Leheno ikerreketa komentatu duna, elikagaia jaten den ez da goxoa bakarrik, eta gero on egiten duen elikagai bada, eta hori azkenan gure bezeroetan eta asko estimatzen duten produktu bada, ez? Gehiago ordaintzen dute ez horren beste, ez da horren besteko diferentzia, baina bai benetan jaten dutenean, gustora jaten dutena eta sensazio on batekin. Eta hori eskertzekoa da. Noski baietz. Inigo, Josetxok esan du, ez, konsumitzeko moduak ere aldatu direla, jendeak konserbaketan nahi dituztela. Haragiaren salmentan ere bai korteak direla, edo enbaseak direla, edo ze tendentzia edo daude? Gure kasuan egia da, Iberikoko despieseak eta pixkat heldu direla gure ingurura, presa, pluma eta olakoak. Gu gehiago, ibiltzegea arategitan eta igual eskatzizki dute txuletero sok eta egiten dira despiese txiki hauak, baina gutxio. Gutxio jo, sartze dugu kanal erdiak eta txuleteruak, solomok, baina beste despiese txiki hori, igual osteleritzarako ere pixkat bideratzen dugu, bai. Baina igual alimentazioa, etxeko alimentazioan eta, ez da inbeste nabaritzen. Ze importantea den Ainhoa baita ere zuek ikastolan pentsatzen dut hori ere landuko duzuela eta zuek ere noski iratxe, janaria prestatzen jakitea, barazkia garbitzen jakitea, gero baita ere topiko asko daude horren inguruan, oso neketsua dela barazkia garbitza, 10 minututan ere garbitu ditzakezu zelga batzuk, edo hori ere lantzen dezute, barazkien prestaketa eta horrelakoak? Hartzen ditugunean eta horrela, bai, baina gero igual prestatzen dezunean ere gelan ikusten da nork lantzen duen etxean, nori uzten dioten laguntzen o lagundu nahi duen, eta norrez, orduan hor saietzen gera pixkat, zuek ere lagundu behar dezue etxean, hola badakizue zer jaten zu, eta gero, gaina, beraiek sukaldatzen dutenean normalean gustorago jate dute. Badakitelako zer egin duten eta nola da hone egin da. Iratxe, baietz esate duzu? Bai, hori eder bat da. Izate aukera hori super da. Gu adibidez normatibagatik ezin dugu egin. Guk ezin ditugu umeak jarri sukaldetzen, gure kasuan, ez? Oso sinpleak egite ditugu, baina... Bai, baina, zuek eskola moduan, ariketa moduan aldo, zuek gu enpresa moduan ez gaude baimenduta. Orduan, pena ematen digu, baina ezin dugu. Gero agian, eramaten dute eskolan ekoiztutakoa, eta errez eta lantzen dute, orduan etxera eramaten dute, gurasoekin lantzen dute,
Eta hola gurasoak ere sartzen ditugu saltxan, eta gero eskolara ekartzen dute probatzeko, eta erresagoa da ere pixka lana banatze dugu. Gubei dakigu umeak etzian direla, bakarrik amaiketako eta meriendaren protagonistak. Bereik erabaki, oso zaila da, ume batek erabakitzea zera faltzen dan etxe batean, edo zer bazkaltzen dan etxe batean, zentsu honean, ez? Beti da, eta, bueno, aukera aldutena, aukeran daukatena da edo amaiketakoa edo merienda. Eta hori azkenean oso murritza da, ez? Nahi badugu sasi beste eredu batean, igual hori ere, pizka bat zabalagoa izan behar zan, ez? Bukatzen jungo gea, eta hemen hitz egin dugu emozioetaz, hitz egin dugu aurrez, hitz egin dugu elikaduraz, zaporez ere hitz egin dugu. Ariketa txiki bat egitea gustatuko litzaidake, eta pixkat bakoitzak norberak, bere haurtzaroko plater edo zapore bat ekartzea honea, gure gana, eta esatea jo, nik gogoratzen dut, seguro Iker hortikan ibiliko da, eta seguro berak izango duela badaino gehiago. Arantxa. Bueno, guk baserrian zatuta, magian esnea gosten zen nata hori, gero ogitartean, ez? Txokolate beltz pixkatekin jateko. Eta gaur egunen guk daukagun esnea desnatatzean lortzen dugun natarekin, hoxe egiten dugu. Ez da mantekila materia grasa gutxiago daukalako, baina pasa izan zaigu jende askori, jende helduak probatzen dunean, hileak eta danak kiskurtzea etortzez dizkion horitzapenakin. Eta, bueno, hoxe esango denik. Nik era orokor batean esango nuke, lehen gauzak zuten zaporea, ez? Azkenean gauza bakoitza zuen zaporea aretxena, ez? Esan nahet, gure kasuan, txerria jate zenunean edo txerri zaporea eta gaur egun hainbesteko deribatu daude, zaporeak ere pixkat asko ahuldu dira eta suabiziatu india. Orduan, ematiozu txerri, baserriko txerria kasu hontan edo saietze zea eta jendeak harritu iten da, ez, ze gustu dakan. Eta orduan hori pixkat, lehengoko benetako zaporeak pixkat berreskuratzea, ez, hori da pixkat. Josetxo. Ni ez da, plater eta zegoela gogatzeko, amona zapaturo prestatzeko ninda holkikin, ez da garaio beno baino. Zego xua. Odolkia, bale, osan dugu. Ni nire etxean aita arrainzopa iten zunean. Arrainzopa. Bai, horrein noiz bien kaiten du ere eta festivala. Azkenean ikusten zuze denbora daraman, ez? Tartetxo arraina... Bai, denbora daramala eta... Ostra, ordu honetan ja sufritzen nahi naiz, arraizopa, nata, odolkia, txerria, iratxe, zuenean. Gurian aita prestatzen zituna, oso arraro esan bere sugaldatzea, oso ondo egiten zuen, baina oso gutxitan. Gutxitan. Orduan, Espeziala zoritxarrez, aita guztien baskaria prestatzen zuen. Eta ze baina adibidez, baten bat? Bueno, bakaiago oso ondo ematen zitzaion. Jo, ez ego xua. Bai, osoa. Horrekin gelditzen geha, zaporeekin, emozioekin, ez, hile hoiekin, ez, azkenean elikagaiak, elikatze baina askoz gehiago direlako, ez, osasuna ere bada, askotan atera da, eta